txapelketako finala jokatuko duten bi pilotariak. Bizkaitarra ezkerraldean urdinez jantzita, Aritz Erkiaga eta eskubikoa Imanol López. Gorriz, zazpigarren finala du Zumaiarrak eta hirugarrena Ispasterkoak. Txapelketa honetako partida guztiak hemen jokatu dituzte, zazpi jaialdi izan dira guztira, abenduaren 3an hasita, hartzekoak ziren hiru pilotarik ezin izan dute jokatu, Covid dela eta Barandika eta Ormaetxeak gelditu ziren kanpoan, Aimarrek Gerriko Minez egin behar izan zion, Uko. Zabala Baske, Jon Tamburindegi, Antxon Alberdi, Ekaitz Mendizabal, Lobit Ladutx, Alex Goitia, Cosme Agirre eta Julen del Rio aritu ziren lehen biziko partidetan. Lopezek Lekerikaren kontra jokatu zuen eta irabazi zuen final laurdenetakoa. Erkiagak Olaran izan zuen aurkari 3-setetan oso gutxigatik erabaki zen auzia eta final aurrekoetan. Joan den astean Lopezek Ladutxeren kontra irabazi zuen, ozta, 12-9, 12-11, eta Erkiagak ere sufritu egin behar izan zuen, Arbe txapelduna aurrean zuela, 12-4 nagusitu zen Ispastergoa lehen biziko setean, baina 12-6 irabazi zuen gero Markinarrak, azkenekoa baina Erkiagak 5-8 atera zuen aurrera eta horri esker hemen da finalean, aipatu du, lehen biziko aldiz jokatu duela buruz-buruko txapelketa hemen eta ez dela frontoi erraza? Bueno, ezberdina da, bera oitzute egondan eta lehen komentau gune, frontoie txikixaue da eta buruz-buru jokatzeko egixe da, poder gehiago daukien pelotarizei kaltze itxotela, ez daukeela ventaja hori golpiana. Joku askoz bizixaue da, aukera gehiago mototzez hau da nahi izan daigun eta hori. Lehen biziko tantoa López egin du oso urrutitik, Bejada txaparen gainean utzita, iristeko ahalegina egin du Aritzek, baina oso gutxigatik helburua lortu gabe gelditu da eta ez ustekoa, lehen biziko pilotaka da eta oso urrutitik Bejada, Antxon. Bai, pixkat kontrapira harrapau dago Aritze beran atzetik paseta junda eta hori aprobetxago margena irazi hau, ez dago asko arriesgau Bejada horretan eta tantue berantzako. Txapelketako partida gehien txoenak ikusi dituzu, era honetako jokaldi asko ikusi alda? Bai, hasieran batez, peloti ondino kotza dauenien, Bejada tanto itxe erretzau da, aurkarixe aurrera juten da, eta frontoz kubritze oso gatsa denez, bai, hasieran batez ikusten da, gero ja pelotie bizitxoala, Bejadi hobeto gota bida aurkarixe zeltzeko eta jakitxe ikusten da. Hemen txadokagu buruz-buruko finalen zerrenda eta lehen biziko edizioa 82an izan zen Gasteizen, Remen izan zen irabazle eta txapeldun orde Antxon Alberdiren aita Ricardo, ez dakit gogoan izango duzuen? Ez goguen ez nik hor urte bete eskaz neuken eta goguen ez neuken, baina bai, anibil izan. Bideoan agian, noizbait ikusita bai. Ez, final hori ez, gero aurrera hemen bertan Iñaki Goikoetxean kontra jokaltekuaz bai bauketolan rekuerdo txikin bat, jokatu gala bintzet, baina ez, Gasteizko horretaz ez. Jokoan bigarren tantoa, Imanol López, pelota oso atzean ipiniz. Erasoan Imanol, Aritz Erkiaga, bien artean 2017an jokatu zuten finala Bizkaia pilotarekoan eta tanto bakar batez irabazi zuen orduan Imanolek. Pelota gelditu egin zaio Imanoli eta lehen biziko tantoa Bizkaitarak egin bana. Bai, ez dakit kexas dabil, horre ez dakit ze pasadan, atzetik bai ikusi Aritzek gesto raro bat indabela, baina bai, botie mondotze eta epaileek ez die hartu. Bana markagailuan sakea berreskuratu du Aritz Erkiagak. Ez du ahaztuta izango Imanol Lópezek lehen egin diona.
Errebesez bizi, Zelaster ondo sartu du pilota saskian Erkiagak eta errebotera bidali, hau ere, nahita egindako jokaldia, arraroa izan da, baina nik uste asmoa izena, Bai, seguru, final erdizietan be Eskumia zolan rebotien dejada bat botaban, la dutxen kontra, lehengu tanto iban, gero biharren zetien beste bat botaban eta horrek jaztotzen ondo urten, ze oso jokaldi gatsa da, Eskumia zor dejadi otatiek, kasu honetan indar gitxerun dau, kortada itxura gixeuk dau, baina aritze zuztien harrapo dau, eta tanto. Pelotaka da gutxiko finala doa orain arte, eta arriskatzera, etorri dela ematen du Imanol Lopezek. Bi aukera izan ditu, bietan arriskoak hartu eta biak ondo ateratzezkio. Sakea Zumaiarrak, Ispasterkoak erantzun dio pelota, atzean ondo ipiniz, oraingoan ematera joan da errebotean Imanol, baina ies egin dio pilotak Zabalera. Bai, aritzek resto honba bota dute, pasau indau Imanol, eta bueno, Imanolek errebotien badaki ezitzela aritzei peloti oso hurrien laga, bestelan tantu oso errez dominoko zela, eta tanto amaitzeko aukerazko biko da bela, eta bueno, arriz gau inbihar zen dago, eta kanbora upako. Lehen pelota bat atera berri du, aritzek, baina ez dago oso konforme nunbait, eta beste baten bila jodu. Berriatuako Mendibarren pilotalekuan gaude, zestako bandakako txapelketako finala ikusten. Dina kanporaketak gaindituta, etorri dira azken partida handia jokatzera. Zazpigarren aldiz, ari da izanetako partida handia banaka jokatzen Imanol, eta hirugarrena du Aritz Erkiagak. Egurenen kontra lortu zuen jokan txapela Aritzek duela urte bat. Frontisetik Urrutibiak deja da berriro engainatu egin du erabat, eta hirurak arriskatuta egin ditu. Bai, eta justo Aritzek igerri jote, hasieran esan eta atzer utzuien direkto, baina esan dugu, gelditxu inda, igual, baina oso ondo bota dago, hortik horra heltzia imposibilidad. Hiru eta bi, etxerdik ekarritakoa. Ondo ari da gauzatzen Imanol Lopez. Sakea luze. Erkiaga. Oso erne dago orain, Aritz, keinu egiten dio batez ere, prest dagoela, aurrera joateko. Imanol. Barruan izan da, erreboteatu egin behar, jokaldia. Kanpora izan da. Bai. 4-2. Oso guztuen, baina bai kanpora. Aritz Erkiaga ez da fio, aurkariarekin, eta ia une oro keinu egin behar du prest dagoela aurrera joateko. Arreta bere ganatzea lortu nahiko zuen Lopezek, eta lortu du, hori behin bai. Alik eta luzen saiatzen dira biak. Erkiaga, erantzun aparta. Rebotea eskubiz, barrura orain Erkiagak, Lopez. Batera da. Zerokotik txukoro nahi zuen. Lopez. Zabalera orain, hortxe zegoen Imanol, baina ez zin sartu. Bai, eta pelota erreza galdu da bela zangin Ikusigo Aritzek errebotetik paseti nahi izen da bela Imanol, ez da lortu, eta benguen Zabalera arrezgeti nahi izen da, ustotzen ondo urten, eta Imanolek berantzako pelota errez bat galdu da hor. Zortzi pilotakarako tanto izan da aurrekoa. Eta denetan ematen du zerbait gertatu behar duela.
Biak dira goi mailako pilotariak. Egin nahi dutena egiten dutenak. Eta harmanetan pilotara bakoitza bizi izaten ari dira ikusleak. Lehen da biziko sakea luzegi. Berehala abiatuko da bigarrenaren bila. Oskarren kuadroan egin du bote eta errestoan abantailatxoa izango du hor Lopezek. Engainatu, pelota atzera. Erkiaga. Imanol. Asko bihurritu du eta gauzia eginagatik ez da pelotara ondo iritsi. Hertzarekin ikutu du Aritz Erkiagak eta momentuz Imanol ondo. Bai, baina horre asko arriskatu dugu, ez? Aritzek pelota hori sarti lortu izen maleu, seguramente Imanol pasau ingoan eta tantu edo minetara pasauko zen. Baina bai, Imanolek ala handitxe dugu eta badakigu nahitxe errestuen egon, zake errestotik atzeraltzeko gaitxasune dukela eta tantu dominetan ipintxeko izugarrizko errestasune dukela. Setak 12 dira. Lehen da bizikoa eta bigarrena jokatu beharko balute, hori bostera litzateke. Oso gutxigatik sartu da pasarik izan gabe, lehen da bizikoa. Gainetik pasa Erkiaga, eta askorik atera errebotetik. Eta tanto atzenean, txokora bidean pelota jarrita, Erkiagak berak. Hormia sorpizkat bilurtan heldu da azkenien, ez dago hormian erreferentizia ez daudana ondo euki eta horrek ez dutze lagundu. Erkiaga. Lopezen Besori, gora joan da, ezker hormatik gora. Indarra hundiz jotako pilotaka da izan da. Bai, da bestelan bez saldute gatuko zen seguramente, asko urtengoan, eta bueno, Aritzek errebotetik ez da esan bihorik zelako mineitzen daben. Da pelota hori 6 kuadrora urtengo zen, da Aritzek frontoi oso eukikoan tantu itxeko. Hirugarren berdinketa. Atzean pentsakor, konzentratuta. Imanol Lopez, sakea ateratzera. Aritz Erkiaga. Eraman errebotea. Ispasterkoak. Zumaiarra deja da urrutitik, iritsikoa da bai. Salduta bere burua, baina ez du sartu. Errazena horixe zela ematen zuen. Baina ezker pareta traba pixka bat egin dio. Pentsatzen ariko zen zer egingo gote dut eta deno nahastuta azkenean pelota behar bezala sartu da, korrika saioa egin ondoren. Bai, da oso erretzeldu da, ez? Ni bestot aurreratuta nahi alzala, esker hormi jo orduko, baina azkenengo momentuen gatu inda eta ez da lortu sartzea. Lehen da biziko set honetako erdiak egin ditu. Lopezek partida azkardoa, 51 pilotaka da. 11 tanto jokatzeko. Batez beste 5 baino gutxiago tanto bakoitzeko. Lopez. Erkiaga. Txularen bila. Eraman. Nola edo ala Lopezek. Erkiagak ezin.
ez? Eta ondo junda, ez? Errestu oso ona bota dau, berak nahiko gana baino goiza urten dago, baina, bueno, dominetan ipintxeko aukeri euki dago, baina ez dau peloti sartzi lortu. Guts egin ditu Aritz Erkiagak, bi orain arte Imanol Lopezek. 7-5 aurretik da atzelaria. Imanol Lopez atzelaria da eta Aritz Erkiaga aurrelaria. Sake aurrotik jarri Lopez Erki atera da, baina ezin Aritz Erkiagak 8-5 orain arteko unerik txarrena bizizaten ari da Aritz Erkiaga. Bai, eta ezer handirik egin barik, ez? Imanolek hasieran bai egin ditzu bi irutanto, baina peloti buena ipinitxe lortu itxu irutantoko aldiek. Zortzi eta bost, bi eren egin ditu lehen da biziko set honetan Gipuzkoarrak. Lopez. Pasa dirazi du. Baina Marko Erkiaga, atzeko epaileak, protestaren bat bada, jende artean, eta Lopez bera ere ez da konforme. Bai, ez dakit protestak dien pasapitu da belako, edo Lopezen keinuei, ez? Lehen be epailei keinuekin dotzez, eta, bueno, igul arrazoi eukiko dau, igul ezkuk, amendik ezin jakin. Baina, bueno, beran birra egin besteik itxagotu betan. Bigarren sake aterako du Imanolek. Hiru tanto aurretik da. Aurrera gotik, errestoa Aritz Erkiagak. Erra. Hau bai, egindeko tanto bikaina izan dela. Bai, ez, eta hori da Imanole dauken armaik handizena nintzako, ez? Frontoi honetan, fronto luzi baino erretzau eitzen dago hori, txapa gainen jo, berak dauken ahal horrekin, txula topetako gaitxasun handizia dauke, eta hor, beko losan joten da benien peloti iztabape urtetan. Oso bizi jotako pilotaka da izan da, altura ere egokia eta pelota hilda gelitu da. Atzeko horma ikutu duenean, 9-5, Lopez aurretik da. Sako arroa. Lekoa oraingoan. Estilo errebotera joaten utzi pilotari Imanol Lopezek. Errebotea Erkiagak. Tokia ondo hartuta zuen Imanolek. Ezker horma ikutu eta salduta gelditu da orain. Aritz Erkiaga, ez du asmatu Lopezek, aukera Erkiagarentzat. Ez du pasau. Errebotean Aritz. Imanolek asko bihurrutu pelota atzekalde horretan. Txokoan Lopez. Eraman nola doala Aritzek eta gaitutze pasa. 6-9 barka. Eta tanto honetan detaile bat egon da, ez? Hor Imanolek pelota bat hartu dau, publikue pixkat kejau inda, eta Imanolek esku altzau eitze publikoa, ez? Eta igual aurreko kejak publikoanak igual Imanolen kontrakoek izan dira. Eta ez dakit komeni jakon publikue kontra neukitzi, ez? Seguramente Aritzek jarritzei gixeukiko itxu hemen, urraua bizi da. Baina gainera berritxeko zaletuek oso beruek diez eta zaletuek kontra neukitzi egul ez da berantzako aukereiko honen. Errebote luzea, barrura ederki jarritako pilota, Erkiagak 7-9. Eta ikusten da, ez? Publiko izelan txalotetxun aritzen tantuek. Klaru dau zeinekin dugu izan. Ondo jarritako pilotaka da izan da hori. Zuloa barruan zegoen. Pilota han ipini du. Ispastergo Maixuak.
2021 denboraldiko bi pilotari honenak. Bi hauek izan dira. Bien artean saririk potoloenak beraiek banatu dituzte. Adierazi dute, lehendabiziko sakea luzea izan baita. Munduko kopan elkarrekin izan ziren Erkiaga eta López, azpi txapeldun gelditu ziren, finala Goikoetxea eta Lekerikaren kontra galduta Tolukan, Mexikon. Bigarren sakea Aritz Erkiagak. Aurreratu egin da Imanol, erasoan hasteko prest. Errebotearen zain Erkiaga. López. Pelota zaila jarri dio oso. 10 eta 7 neurrian jotako pilotaka da. Bai, eta inderri barik ez. Inderri barik paseti lortu dugu Aritz, eta ero erreboteko armatik pelotista apenas urten. Ondo bideratuta dauka lehendabiziko seta Imanol Lópezek. Bi tanto behar ditu. Aritz Erkiagak berriz 5. Imanolen sakea. Ondo asmatzen ari da, ziterdikatzera botea eragiten pilotari. Ondo atera zaio, errebotea. 11garrena. 11 eta 7. 5 aukera izango ditu lehendabiziko setaz jabetzeko Imanol Lópezek. Hogeigarren minutua oraintxe bete da. Finala abian jarri dutenetik. Lehen set honetako azken tantoaren bila Imanol López. Aurrekoa baino laburtxeagoa. Erkiaga. Errebotean López, aurreratu eginda Erkiaga. Agintzen hasi. Imanolek eman egin dio, baina alde egin dio pilotak zabalera. Eta Erkiagak orain sakea ateratzeko aukera izango du. Bai, Imanolek errestuen zeitzen da ben, ez? Hor arman dixe dauke, buruz buru nik beti zaut, ez? Pelotako modalidadeanetan sakie abantaia izugarrixe da. Hemen ez da inbeste. Fronto luzien gehiago da, baina bez ez da oso erabaki garrixe, ez? Azkenien Imanolako atzelari batek 54 metrotan be, atzetik atzera erresta baldotzu eta hemen gehiago, ez? Txula zertetako gaitasun handixe dauke eta horrek abantaia danak entzutu. Horretan saiatu da orain ere, pelota biziagoa da hau. López de burrutitik egiteko dejada harrapatuko du. Aukera orain Erkiagak berak bukatu. 9 eta 11 ernezegoen bai baitzekien eozin unetan dejadaren bat egiteko aukera izango zuela hortxe. Bederatzi eta 11. Esan dugun, ez? Imanolek sake errestuaz lortu dauia bera tanto eta ominetan ipintzek, ero ez dau tanto amaitzi lortu. Baina hori dauke, ez? Pelotazo batekin tanto bere alde erun aldau eta hori arma oso handixe da. Bederatzi eta 11. Errestoa eskubiz, kantxaren erditik errebotera pilota. Erkiaga. Ondo jokaldia bitar eta 10 eta 11. Horrelakoetan gutxitan markatu ditu Ispasterkoak. Bai, roenguen aukera oso nahi bintza, ez? Imanol pasau inda hor. 7 kuadrura emotze aritzei errebotie. Beran arma onena erabiltzeko aukeri emotze 7 kuadruen fronto zue berantzako eta ez daude zaprobetxau. Tanto bakar batera ipini da Bizkaitarra Gipuzkoaren gandik. Sakea
Aritzek. López. Aurreratu eginda Aritz, deja da urrutitik berak eta amaikana. Lasaitu dela ematen du Aritzek. Bai, ez, azkenien. Zake hon bat eta dau, Imanoleke lehen pasau indala, eta hori motz botada nahi izete. Aritz oso argi egon da, eta gero ondo gainau dau, ez. Imanolek ez dau espero izen dejadi botati, eta Aritzeko oso ondin dau. Da bat izan du erdialdean Bizpahiru pilota galdu dituena. Nora ezean ibilida tarte horretan Aritz, baina rekuperatu dela ematen du. Eta azken tanto honek erabakiko du lehen da biziko seta nork eramango duen. López errestoan. Txula. Errematea eta zelotazaleak zupi jarri dira Aritz Erkiagaren tantoa txalotzeko, ez palin badute paliek, txartzat ematen. Bai. Erkiagari ies egin diola, adierazi du eta ez dakit. Bia, protestan ikusi baititugu, ea zer dioten Beñatek tantoa urdin dio. Haserre, Imanol López, lehen ere protestaren bat egin du aurreko jokaldiren batean eta orain ere bai. Aitor Elkoro Barrutia aurreko epailea, atzekoa Beñat Marku Erkiaga. Ez dakit, errepikapena ikusita, ze iritzi duzun, Mantxon? Ez dakit, biztaz txapa bat baloratzi oso batxada, ez? Hori normalien zaratiaz ikusi bida eta horretako kantxa barruen omia, ez? Aurreko epaileek jakin biluko horron duen, bera dau han oso aurrien, egizia zarat asko dukegula hemen. Eta, ez dakit, biztara begire, ez dakit, Txapa ematen du, ez? nik rebotea da momentuen pentsot bera zoila. Argi eta garbi pentsot bera doia. Baina gero agunta hoin dau, eta ez dakit, hemen bai, izelik igual txapan jo izetie, ez dakit. Nik ala esango nuke. Zerbait esan behar izatekotan, baina epaileek ez erabakite. Gainean izan dela 12 eta 11 irabazi du lehen da biziko zeta Erkiagak. Nik ez dut aurreko epaile betxarra monda bela ziran, baina gero ez dakit, erabaki saldatu badau, edo atzeko oso argi ikusi badau fronti zarati entzun badau berak edo, ez dakit, baina bai, neko polemik eukigu eta Imanol nahiko azarre urten da kantxatik. Aurreko epaileak on falta ikusi duela argi dago Imanolen keinua ikusita. Halaxe da bai, arrazoi duzu epaile, egin dio keinu bat. Gero Erkiagaren protesta ere ikusi dugu. Eta azkenean epaileek tantoa urdin erabaki dute. Marka da azkeneko jokaldian gertatzea. Tantorik eztabaidagarriena. Erkiaga lehen da biziko aldiz, azkeneko tanto horrekin aurreratu da. Beti atzetik ibili baita. 4 berdinketa izan dira, baina beti López aurretik. Aldagaletan sartuta da Imanol López, kantxan zain Aritz Erkiaga. Eta ikusiko dugu, bigarren setak zer erakusten digun. Oraingoz partida nahikoa azkarra doa, pelotaka da gutxikoa. Banakakoetan halako xeak izaten dira. Eta oraingoz 101 pilotaka da jo dituzte. Benetako jokoaren iraupena 7 minutu terdikoa da. Kronoa aurrera doa. Pilotariak zai baitaude. Bigarren setan noiz hasiko. Epaileak ere hemen zain. Erkiaga kantxabarruan. Eta Imanol aldageletan. Hoi baino denbora
Tarte luzeagoa, setetik seterat daramaguna. Miro bikaina, berriatuako Mendibarren pilotalekuan. Bigarren seta noiz hasiko zain. Azaldu da alako batean, Imanol López, kaloak berarentzat. Eskuan izan du lehen badiziko seta, baina azkenean aurkariak eraman. Eta ea bigarrenak zer erakusten digun. Ez da bai da faltarik ez da izan. Eta denak guri galdezka. Zer izan da? Errepikabenak ere. Ez dugu eira bat argitu. Eta azkar, oso azkar baitu txapa inguru horretara. Eta koduen ez duen esatea ezin da zehatz mehat esan. Bigarren seta jokoan da Aritz Erkiagaren sakearekin. Eskura eman dio pilota, baina huts egin du Erkiagak aurreneko tantoa Lopezentzat. Bai, ez da oin, Imanol ikusten da ez, pixkat amorratute dagoela eta haberzenan kanalizeten da ben amorru hori ez. Aritze pixkate hotze egon lehike ez, denporazko gazgatute eta haberzela nazten dien. Bat eta huts Imanol López aurretik. Barandika eta Laduts izan zituen lehen da biziko bi kanporaketetan aurkari Zumaiarrak. Azpiazpiti jotako rebesa izan da Aritz Erkiagarena. Ispasterkoak atzera. Lehenateko zorien egon da pilota hori López, utzen erraza, baina txapatea jodu azkenean. Bai, eta ez dakit semifinaletan izan edo final laurdenetan, hola errebotea guan eta oso gatxada, ez? Hor normalien zestiek dauken kurbia gaitxik, normalenak pelotik gorut urtetik da, eta berak hor azerteten da nahiko betik errebotetan. Erkiagaren sakea. López. Eskubiz, pelota rebotera bidean. Horain, entrenadorrik esan duena gertatu da, gora atera dela pilota. Bai, ez hori da normalena, azkenien zuke fizika kontu da, ez estie peloti baino gorago hartuzu, posturi egin biozu eta zestiek berak dauken kurbiaz aparte, eskumotoraz emotutezun laguntiaz, pelotit derrigor gonbidau gora. 111 pilotaka da. Azkenekoak Aritz Erkiagari bigarren set honetako bigarren egiteko balio izan dio. López errestoan. Zularen bila. Antxe lortu du tantoa. Bina. Indara handia du Lópezek. 46 metrokoa da Mendibarren pilotalekua. Eta bera bezalako ahala duen pilotari batentzat ez da miraria errebotera aixe pelota bidaltzea. Bina markagailuan Lópezek aterako du. Erkiaga. Ere, gelditu eginda. Zularen bila joan eta bai topatu. Bai, ez, lehen komentagu, hoxe da nipestot Imanolekin bidabena, ez? Azkenien aurrelari baten kontra joatzen dabil, aurrelarisek beti tanto itxeko errekurtzo gehiago ez. Eta kasu honetan gainera, Aritz nire ustez bintzet errebotatik honen espada honen eta ikue da. Orduen Imanole tanto itxeko ereik
egokixen hau dauke ez, txulara bota, berak gaitxasune bauke, zertetie falta du bakarrik, eta horretan be abilera eta hortxe dauke beran biderik onena, ez? Luzea. Errebotaren bila, López, horrein bai. Matematikoak, orain artekoak. Bai, hori da bidabena, ez? Aritze jokoz kanpo lagetin nahi badau, hori da bidabena, ez dejada, ez horraxe bota, horrek erutie lortzen badaube eskuen lagakotze eta hortik iztote sekulotan dikingo. Azken hirurak jarraian egin ditu Imanol Lópezek, 4-2, aurretik da. Atera du. Erkiaga. López. Utzi egin du gerorako. Errebotearekin konfiantza handia dauka eta hortxe erakutsi du zergatik. Bai, ez hor kontrol asko dauke batez, bez? Azkenien nahi da lekure errebotetako gai da eta hori asko da, ez? Azkenien buruz buru jokatzen fronto zue daukezu tantu itxeko, aurkarizek leku batera jun aldau bakarrik eta nahi osun lekure botatie gauza oso ona da. López. Batera eginda azkeneko gunean, jokoan luze, tanto. Bakoitza bere armak erabiltzen ari da hemen. Bai, eta bata bestetik oso gertu. Txula zertau edo zazpiko adrotik errebote hau oso gertu dauz bisek eta oso fine da, tanto alde batera jauzi o bestera jauzi. Laugarrenean bat eginda markagailuan. López, Erkiaga. Imanolen errebotea. Bipar eta eskubiz, harrapatuko du Imanolek eta orain aukera nahi duena egiteko. Arruan sartu du eta tantoa gorri. Bai, eta horraritz konfundien da, ez? Bipare markau indotzea oso hasieratik eta gaina ez dau pape ondo bota. Eta bizkat erregalu izen da. Ondo gainditu du ezkerrak mare laguntzaz Lópezek Erkiaga. Eta berriro ere sakatzen ikusiko dugu Gipuzkoarra. Aurrez beste pelotaren bat ateratzeko asmoa duela dirudi. Eta probatzen ari da. Imanol López lehen da biziko set osoan aurretik ibili da. Lau berdinketa izan dira, baina lehen da biziko aldiz 12. egin duenean gainditu du Erkiagak López. Orain ere parekatua doa bigarren setaren hasiera, baina ia beti aurretik Zumaiarra. Pelota berriarekin atera du Imanolek. Erkiaga gorputz eta anima pelota errebotera bidean jarriz. Auzia Imanolek. Erkiaga. Hortik ezin eraman, bai, barruan da. Aukerakoa ala ere Erkiagaren zat eta hortik gurutzatu. Boskarrena. Bai, ez, Imanolek erabaki pelota barri zatetien, motel haue, aritzekia ez toten pasetan, ero lehen ezagun, ez, berak dominau, baina aukera bat eukida hor, ez da aritz pasetie lortu, da ero aritzek, ja, tantu hemen pien hartu da benine, laster bukatu du. Bosna. Bakoitza bere pelotarekin orain. Zubizian atera da Lopezen saskitik. Erkiagak errebotera. Hau ere ez. Asko behartuta sartu da. Eta aurretik jarri da Bizkaitarra.
Kaskuen mondotzele lehengo? Ez, eskuen. Ez da. Erdiak egin ditu Erkiagak bigarren joko honetan. López. Atera eginda. Barrura Erkiagak. 7-5. Lehen aipatu duzuna. Marra oso fina da. Txula eta pelota atera zaion bezala ateratzeko eta azken dietan suerte hori izan du Erkiagak eta gero ez du barkatu. Bai, hori da, ez? Hor da metro erdiko tarte bat da hor, ez? Atzeko hormara heldu edo ez heldu, tantu alde batera edo bestera joesteko. 15 tanto egin ditu Aritz Erkiagak, 12 Lópezek. Klasa izan da. Aritz Erkiagak hiru aldiz genditu du. 7. kuadro parean dagoen arrastoa sakearekin. Eta Lópezek behin orain arte. Erkiagaren bigarrena, asko arriskatuta eta falta. Bisake luze atera ditu. Eta eskuz aldatu da orain. Sakea hortxe ikusten ari gara pikotena. Horra gainean joduela dirudi. Eta berdintzeko aukera orain Lópezek izango du. Bere pelota berriarekin. Bai, horrekin sakie luzeatetik gatxau da. Baina Aritzek ez dago ez da atera altzeko gai izen. Aberroin. Errebotera Ispasterkoak, hor txelukatu da tantoa, oso bote txikia egin baitio. Bai, hori da, ez, pelotie hau zau edau, eta gitxea urtetzen da, eta Aritze gainera ez da Imanole moduen, ez dauke horren beste al, Aritzek altura gehiago motatzen dago errebezaz, eta ero atzeko hormara jausten heltzen danez, urten be gitxia ditzen da. Gerriak sartzen saiatu da Imanol baino alferrik, 8-6. Aritz Erkiaga, 2 tanto aurretik. López. Erkiagaren jokaldia, errepatuko du Imanolek, zer egingo du orain, nahi duena. Aurreko tantoaren oso antzeko jokaldia, eraman, beste aukera bat izango du ala ere Imanolek. Oraingoan ere toki berera, tanto. Ederra. Bai, ez lehen esan dugune. Azkenien hemen aurre sartzen bozu peloti, 7-8 kuadroen dominetan ipintxe madie, zeuk erregalo handirik egiten ez pozu, harina edo berandua tantu ez euralde jauziko da. Da Imanoleko inguen aprobetxako du. Oso pelota zaila eraman du, erreboteren ondoren Aritz Erkiagak, baina urrengoa ezinezkoa zen. Efektua kanpo galdera hartu du. Eta tanto batera gerturatu zaio Imanol López. Eta baina Imanolek Aritzen pelotia da du. Ez dira emaitza honik eman lehen berri ateratzeak. Eta nahiago izan du bestearekin segi. Aukera Erkiagarentzat oso aurrean harrapatu du. Bipareta ez du armatu eta orain Komeriak. 8. Eta bigarrenez, Bardina. Bi bider eukidau tantu dominaute. Bipareta itxie okurri du jako eta biztan ez da ondo bota eta tantu Imanolentzat. Hamalau tanto egindako ditu Lópezek, 16 Aritz Erkiagak eta galdutakoak 4. Lau tanto egiten balin baditu Lópezek, 3. seta jokatu beharko dute, baina lau tanto Aritz Erkiagak egin ezkero
txapela berak irabaziko du bisetetan. Errebotea atera da eta bipareta egin du Lopezek. Eraman Lopezek berak. Aritze pelota gelditu eta zailen egin eta gero, razonean ez dut egin. 9-8 aurretik Izpasperkoa. Eta lehen komentagun ikusten da oso argi ez, Sakie ez dakitzen ze puntuaraino dan bentaki ez. Pelotari bisek heltzen die zakerreztuen atzera, pelota honekin gainera nahiko erretza da ez, pelotilla bizixe dago eta bisek die rebotatzaile honak, así que Sakie oso ondatetan esposo bintzet, estabilizeten erabaki hartxe. Urrats bat egin du aurrera, Aritz Erkiagak. Beste 3 behar ditu. Botea ez da santua izan. Eta bada ez da ere. Luze atera du. Egun da 76 pilotaka da orain arte, 3 ordu laurden, oraintxe bete dira, finala jokatzen hasi direnetik. Bigarren sakea, Erkiagak. López. Barrura ondo, hortxe egiten dizaio min. 10-8. Bai, ez hor, lehen ezagune, Aritzeko hor maila oso handize dauke, nik bestot dudari barik errebotetan onena dala aldiaz, nahi da ben lekure botaten dau, erregistro dana daukez, eta Imanolek txula zertetan ez da benien, arrisko handize dauke Aritzeko. 2 tanto falta zaizkio, txapela irabazteko Aritz Erkiagari. Pelota erasotzeko asmoz, López. Aritz. Eskuiz ondo atzeratu. Barrura berriro Aritzek. Aukera agintzen hasteko Imanol Lópezek. Behartu egin du errebotearekin, baina edarki jarri Imanolek. Eta ezin, 11-8. Bisetetan irabazteko 3 aukera izango ditu. Barru hartan min egiten ari da. Barrura oso ondo errebotea dau beste behin eta Imanol airera heldu bestan ez, pelota gatxagatu dago. Berriatuan bildutako ikusleen animoarekin ekingo dio azkeneko sakeari Aritz Erkiagak. López. Oso luze aterako zaio Erkiagari, eskubiz, errebotera bidean jarri, harrapatu Lópezek eta atzean bukatzen saiatuko da. Atzera kazifuala ez du armatu Aritzek, eta oraindik bizirik dago Imanol López. Oinguen Aritzek eskumiaz errebotea behar izan dago, eta hor ez dauke hainbeste konfiantza, ez da hainona, eta ez da lortu Imanol pasetik, eta Imanol bera bestau pasau, baina nahiko izen da Aritzek peloti ezin eruteko. Tantoka joan beharko du aurkariaren gana inguratzen Imanol Lópezek. Bere urrengo helburua 10. tantoa egitea izango da. Sake hona da. Erkiaga. Errebotean López. Atera da atzeko hormatik. Barrura Imanol. Erkiaga, aukera zerbait egiteko eta egin du. Aritz Erkiaga 2021 buruz buruko txapeldun. Asko kosta zaio lehendabiziko setean aurkari harrapatu eta pasatzea, eta bigarrenean eroso xeago, azkenean Antxon garaipena berarentzat. Hori da ez, lehenengo zeta nahiko ez du eizen da, hasieran pelotie
ez da inberu egon eta Imanolek ekeixa dominete ban, lehenengo zeto zue Imanol aurretik junda, inkluso 11-7 junda Imanol irabazte, baina bueno, horre aritzia hasi da remontetan, aritzek 11-anako lortu dau, polemika asko tanto bat peukiogu, 12-11 hori txapia izenetedan, ezetedan, Imanol nahiko azarre ikusigu aldageletara jundala. Baina, bueno, azkenien epaiek da zorrera bakitzeko, tanto Eurdin ikusi da beurek, zeta Eurdin izen da, eta ero biharren zetien aritzere nipestot eroso ikusi gule, ez? Pelotia bizitzute, berak erun daue dominizue zetien zeto zuen zier, nahiko eroso junda, eta azkenien zeta alde jauziako eta errebotien landuteko garaipena lortu dago. Berehala joko dugu, Aritz Erkiegaren gana, Berritxuko pelota eskolako gazteak ere etorri dira, bi finalistei omenaldia egitera, eta berehala izango dugu txapeldun berriarekin hitz egiteko aukera. 2013an lortu zuen banakako txapela jaztea Bilbon, Mikel Egigurenen kontra irabazi zuen finala orduan, eta 8 urte geroago bigarren txapela eskuratu du Ispastarkoak. Bueno, zorionak Aritz. Eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko zetean atzetik eta 12garrenean pasatu duzu. Bai, oso partido txarra jot, palo askoaz, pelota erretzak faiote estantu itxeko ikioten inestote amaitxu, da gero lehenago zetin azken horretxe postantuk edo isetakadi izan da importantie buruntzako. Bueno, eta 12garren hori ez da behira piztu duen jokaldia nola ikusi duzu, txapa izan da, ez? Nik bototen ikusi dut egixe esati nahi bazu, nik hona ikusi dut, ez dakit horre onda polemika pixkat aurreko juezak eta atzekuk ezberdin erabaki dabe, normalin atzekuk agintzen dabelez, Bueno, bigarrenean ja hobeto, oso gertu zarete bata bestearen gandik, baina azkenean zu nagusitu zara. Bigarren pixkat palo tontu gehiotez, baina, bueno, azkein igule bera besta egon partidun sartute igule ez dakit nengo beraz berba, baina, bueno, azkein irabazti. Bueno, bigarrena, 8 urte lehenago, lehendabizikoa Bilbon, bigarrena berriatuan, eta esan diguzu lehen, ilusio berezia, etxetik gertu, hemen ikasi duzula pelotan, eta jende honen aurrean irabazi nahi zen dela. Bigarren, ez da, jentean animetan, ipistar guzti etorri da, Berritxu danak animetan eukiotez, da eskertzeko da, danei eskerrik asko. Bueno, udan oso ondo aritu zinen, ia txapel guztiak bere ganatu zen dituen, eta ginda jarri diozu, borobildu egin duzu denboraldia. Bai, hori biligara, justo, Imanol da neuba edo Alkarreaz edo kontra partidu askotan ibili gara, hau bardina izen da, oso partidu gogorra, uda guztiko partidu modun, eta ia datorre urtin bardinean. Bueno, datorren urtean ez aurten, ja 2022an sartuta gaudelako zer eskatzen diozu, gutxienez, hain ona izan da dira? Osasun, eta bai, publikuek jarraitzen da benolan, oso posgarrixe da fronteik beteta ikusti eta guanimetan etorti herri ezberdinetatik jenti mobidu itxen da eta eskertzeko da. Zorionak? Eskerrik asko. Aritz Erkiaga, ez dut uste oso konforme gelditu denik berak egindako partidarekin, palo asko jodituela Antxon, lehendabizikoan eta bigarrenean ere antzera? Bueno, lehenengo zetien igual bai, ez, komento dugu ez dela zet oso hona izen, akatz batzuk egon diela, seguro nervisuek eta batentzinoi igerriko gala eta ez dela oso eroso sentidu partidu hasiera horretan, baina bueno, lehenengo zet amaiera ona indabela esango neukenik. Eta eronik biharren zetien ez dute txartu ikusi ez, bai, biru akatxe ingo zitzu, baina perfecto oino beste jokatzen, ez? Zeto zuen akatxik imarik jokatzie oso gatxa da, maila honetan ondino geixaz, aurkarixek asko behartze zaitzu, eta nik ez topentzetan olako partido txarra indabenik. Amabostanto egin ditu Imanol Lopezek, Aritz Erkiagak 20 galduetakoak, 4 galtzaileak, 5 irabazleak. Botez 72 pilotaka da joditu Lopezek eta Aritz Erkiagak 81. 48 minutu eta 37 segundo iraundu neurketak eta jokaldi eztabaidagarriari buruz zentzun duzue
zer esan duen Aritz Erkiagak berari txaparan gainean iruditu zaiola. Imanol Lopezi dei egin diote, denak aldageletara begira, berehala etorriko da handik, bere saria jasotzera. 14 pilotari izan dira aurtengo txapelketan parte hartu dutenak, abenduaren 3an hasita 7 jaialdi izan dira guztira, eta 7garrenean erabaki da txapelduna nor izan den eta nor txapeldun ordea. Aritz Erkiaga saria jasotzera, eta ez dakit, haserre dagoen Imanol eta horregatik gelditu den sari banaketara atera gabe. Bai, itxuri ez, lehenengo zetien ikusi dugu zelan polemiki honan eta kostagoakon bigarren ezeta jokatzera urtetzi eta oin bere itxuri ez da nahi txapeldunan garaikurre harta guzten. Aritz Erkiaga, Fernando Azkaretek saria noiz emango zain, munduko pilota konseiluko presidentea da Fernando Azkarate, eta hortxe dute txapeldun berria, bigarrena du, lehendabizikoa duela 8 urte irabazi zuen. Kanto bakar batera gelditu zen, pero beste final batean Lopezen gandik, baina gaur arantza atera eta txapela berak eraman du. Imanol Lopezekin hitz egiteko aukera ere hartu nahi genuen, ea jokaldi horri buruz zein zen bere iritzia eta hain nabarmena iruditu zaion, baina aldageletan gelditu da, ez da saririk jasotzera atera, eta ala beharrez emanaldia bukatutzat eman beharko dugu. Hauxe da irudia, Aritz Erkiaga txapelduna, pena eta tristea, sari banaketara ez ateratzea Imanol Lopez, baina bere erabakia izan da, eta hala beharko du. Eskerrik asko, Antxon, eta horren arte. Bai, zeuei. Bestarik ez, Herriatuako Mendibarren pilotalekuan bukatu dira gaurko kontuak, baina ilontan bertan bestari lotutako albiste gehiago izango duzu hemen Euskal Telebista pilotaren etxean. Agur!